Itziar, zure kasun, oain arte gizonezkoen kirol bat zana egiten duzu, oain dela gutxi arte. Bai. Eta gaina Orion. Bai. Horrek suposatzen duenekin, gizonezkoen trainerua hemen asko zaintzen da. So... Bai, nahiko entzuna da Orio eta Rauna eta Orio. Ba, bueno, ba, asiera baten esken traineruk sortu zianen Orion etzeon trainerukan. Egia da Orioko bat obi geundela Orioko traineruak, baina Tolosan izenen parte hartzen. Eta Oriok apustu bat intzun, garbia sakan, da Orio Arraunan dan bezala, emakumezko traineru bat egon berra zakala. Uh-huh. Eta, bueno, ba, arrezke hori urtetan atera deu, eta urten laugarrena ateatzeko asmotan. Eta Orion Arraun egitea presio bat da? Bai, nik adibidez ikustet neskak... Gizonezkoen maila eskatze zaizue? Eskatu baino bero, nik hori ikustet adibidez jendiak, gizonezko dakain maila hori ikusita eta historia hori, esperoela neskak ebai gola ibiltzia. Eta gauza da zaila dela, osea, beti kasi berdeu, zerotikan, amutilak aliatu joan ealiatzeko hendikan asko dola, eta hor igual jendian erantzuna bai dela, kalen, ba, pixkat hori, jo, neskak... Mutilak... Arronari mutilak, zuek nola tratatu zaitu zete? Ondo, egia igual pixkat distantzi bat markatzeala batzun da besten arten. Igual aurreneko trainerukokin badao distantzi hori, errespetu hori bezala da. Bigarrengo traineruakin ez harreman gehiago dakau, ba, igual gehiago koinziditu deulako bai entrenamentutan, bai estropadetan. Eta komunikabidetan, Orioko nesken traineroa baldu oi hartzunik? Agu egitea esan ez gara puntan ibili orduan prensan da ez gara asko atera. Baina nahi irutzeit bai Eusko Tren Ligan ondo da bilena, ba, badakala oi hartzuna komunikabidetan. Baina arraunera zinatzen nintzanetik aldatu banetako bat, trainerua sortzia, izan, bueno, traineru liga ateatzia, trainerilak ere bai, eta nik uste jende gehiago da bilela arraunen. Bati bat banko fijon, leheno banko fijon oso neska gutxi biltze zian, ze mugatzezan batelea bakarrikan, orduan dana mobilea behira itezan. Trainerua zu hasi zinanean, pentsaen zina? Bai. Eta bandola zen bat urte hori? 2009 ateasan aurreneko aldiz trainerua. Hori positiboa bezala, ez? Aldatu dana. Eta aldatu beharko lukena? Ba, liga pixkanaka bai jo aurrea, baina nik uste dut hori pixkana dala. Nundikan da nola hasteko jende gehiago, adibidez, nik ikustet Gipuzkoan bai aidala hori hobetzen, aldatzen nahi dana, baina beste probintzitan o beste autonomitan ez baldin bada bultzada hori ematen, ez goazte, ia inoa. Ez duk eta ez daik? Ez, horiek ere. Gizonezkoak ere? Gizonezkoak, ba, bakarren batzuk igual bai, baina urte gutxiz, eta